Hasteko eta behin, maiatzaren 30ean esan genuen bezala, Ernaik 133 isun jaso ditu, Gasteizen eta Bilbon 2023ko irailean egindako bi ekimenen harira, eta isun hauek 1.500 eta 2.500 euro bitartekoak dira. Honek guztira, antolakundearentzat 290.500 euroko zama suposatzen du. Eta beraz, ia 300.000 euroko zama hitz egiten ari gara. Uste dugu, bidegabekeria hutsa dela Ernairen aurka abiatu duten operazio hau, izan ere, segurtasun sailak erabat modu desproportzional eta arbitrarioan erabaki du gure aurkako isun hauek jartzea. Esaten dugu desproportzionala eta arbitrarioa izan dela gure aurkako isun hauen prozesua, ohikoa izaten delako horrelako egoeretan prozesu judizialak abiatzea. Kasu hauetan epaiketa bat egoten da, frogak aurkezten dira eta horren ostean heltzen da epaia. Gure kasuan berriz, segurtasun sailak berak erabaki du zein motatako isunak nor isundu eta hauen prezioak zeintzuk izango diren. Horregatik esaten dugu erabat bidegabea eta desproportzionala izaten ari dela Ernairen aurka abiatu duten operazioa. Eta honen helburua bat eta bakarra dela argi dugu. Ernai ekonomikoki itoz, politikoki desagerraraztea. Eta zergatik egiten dute hau, ez? Edo ze irakurketa egiten dugu guk honen atzean. Badela, bestelako Euskal Herri baten alde lanean ari garenon aurkako errepresio kasu bat. Kasu honetan, Ernairen aurkakoa izan da, baina helburua gazteria independentista osoa jopuntuan jartzea da. Eta hau ez da, hausaz erabaki den zerbait izan ere, momentu honetan, ezker independentismoa gehiengo politiko eta soziala lehiatzen ari da, eta Ernaik ere bere proiektua horren baitan kokatzen du. Hau da, momentu honetan Ernaik gaitasuna du gero eta gehiago izateko eta benetan Espainiar proiektua inpugnatu eta bestelako Euskal Herri baten aldeko proiektua abian jartzeko. Eta horregatik hain zuzen hori onartu ezin dutelako gure aurkako errepresio politiko eta erreakzio hau. Bai, baina Amaiurreko batutako hau ez da auzi isolatu bat, eta testuinguru oso baten baitan kokatu behar dugula deritzogu. Izan ere egun, martxan dago, bestelako Euskal Herri baten alde lanean dihar dugun hainbat kolektibo eta eragileen aurkako jasarpen estrategia sistematiko bat. Modu anitzetan garatzen dena, baina finean helburu argi bat duena. Gure praktika politikoa normaltasunez aurrera ezin eramatea. Eta honen baitan, bereziki larria deritzogu gazteria independentistaren aurka, eta horren baitan Ernairen aurka martxan dagoena. Izan ere, azken urteetan fase desberdinak bizi izan baditugu ere, eta modu anitzetan garatu izan bada ere, konstante bat izan da, gazte independentistok gure proiektu politiko hutsa defendatzeagatik eta aurrera eramateagatik jasaten dugun jasarpena. Eta uste dugu hau ez dela ausaz ematen. Izan ere, gazte independentiston proiektua, Euskal Estatuaren alternatiba, haien interesei erabat kontrajarria zaie. Zer aldatu nahi ez duten horiek, Espainiar proiektuaren ordezkatzaileek, boteretsuek finean, helburu dute gure proiektu politikoa galaraztea. Eta horren erreakzioa eta horren bila ari dira operazioa martxan jartzerakoan. Eta hau inoiz baino bortitzagoa bada ere, eta erabat larria bada ere, ez da, azken urtetan bizi izan dugun bakarra. Eta denok buruan ditugu, adibidez, duela 2 urte, maiatzean, Ernaiko mobilizazio batzuetan, ertzaintzak erabilitako bortizkeria, eta osteko hilabetetan Josu Erkoreka sailburuak giatutako operazio mediatiko, polizial eta politikoa. Eta baita ere, azkenengo 2 urtetan, hainbat herri eta auzoetan, Ernaiko 11 militante jasandako mehatxu zein isunak. Eta esan bezala, hau ez bada auzi isolatu bat, eta azken urtetan hainbat adibide topatu alba ditugu ere, bada azken urtetan, eta ziur asko Ernai jaio zenetik jasan izan dugun erasorik bortitzena eta larriena. Izan ere, eraso honen bitartez, praktika sistematiko horretan urratz kualitatibo bat ematen dute. Ohikoena da, gizametako ekimenen aurrean ematen zen erantzuna,
lau bozkide izundu eta identifikatzea izaten da. Eta ez kasu honetan egin bezala, ekimeneko parte hartzaile guztiak identifikatu eta ostera izuntzea. Eta gainera, hain modu altuan eta kopuru horietan. Eta Maiurrek aipatu duen bezala, honek helburu argi bat du. Eta bada azken finean, ernai ekonomikoki hitoz, politikoki deusestatzea. Alegia, ernai desagerraraztea. Eta uste dugu honi neurri hartu behar diogula, eta honen dimentzioa eta larritasuna azpimarratu behar dela. Eta hori horrela, uste dugu garaia dela, momentua dela, urratz bat aurrera egiteko. Eta horretan ibili gara, azkenengo hilabetetan. Maiatza amaieran egoera honen berri eman genuenean, azpimarratu genuen bezala, bi aukera agertzen zaizkigu, egoera honen aurrean. Hotzan agertzea eta ezer ez egitea, edo aldiz, guk aukeratu dugun bidea, borrokaz erantzutea, eta inoiz baino modu indartzunean eta zabalenean, egoera honi aurre egitea. Eta horren hainbat adibide topatu ditzakegu eta horietan ibili gara azkenengo hilabetetan. Izan iraiaren 8an Donostian antolatutako mobilizazio nazionala, izan urriaren 12an Tafallan egindako mobilizazioa, izan ere udan zehar garatutako hainbat egitasmo eta bar luze bat. Baina egoera hau aldatzetik urrun bere horretan jarraitzen duenez eta gure aurkako erasoa oraindik errealitate bat den heinean, borroka bide horretan aurrera egiten jarraitzea dagokigu. Eta bide horretan kapitulo berri bat zabaltzera goaz, hain zuzen ere, azaroaren 28an epaitegietan zabaltzera goazen prozesu judizialaren bitartez. Hau badelako erabaki politiko bat da, eta erabaki burokratiko edo tekniko gutz bat izatetik urrun guk kontzientzia politikotik eta helburu politiko batzuen bila zabaltzen dugun bide bat da. Izan ere, epaitegira baldin bagoaz, hau praktika sistematiko hau salatu eta sozializatzeko, zein Euskal Herrian eragile kolektibo, zein gazte orok bere proiektu politikoa, bere jardun politikoa normaltasunez garatu izateko bermeak ezartzeko da. Eta ere berean, izaera politiko azpimarratzearekin batera, uste dugu bere biziko garrantzia duela auzi honen eta erabaki honen, egitasmo honen izaera kolektibo azpimarratzea. Hau bada, 153 gazteok batera eta modu kolektiboan hartutako erabakia. Eta hain zuzen ere, uste dugu erabat garrantzitsua dela auzi honen baitan hau azpimarratzea, izan ere represio ekonomikoaren bitartez zeozer bilatzen badute, haien helburu bat bada auziak pertsonalizatu eta individualizatzea. Eta guk horren aurrean berresten gara, kolektiboan antolatzean, kolektiboan borrokatzean, eta kontzientzia horretatik eta posizio horretatik hartzen dugun erabaki bat da. Eta horregatik, hurrengo hilabetetan bebai, modu kolektiboan erantzungo diogu auzi honi. Beraz, Markelek azaldu duen bezala, orain epaitegietara goaz, hau erabaki politiko gisa ulertzen dugu, eta teknikoan sartzeko honek zer suposatzen du, ezta? Alde batetik, ernaik 133 isun jaso ditu bide administratibotik, eta beraz, epaiketa judizial bat hasi ahal izateko bide administratibo hori itxi behar izan dugu lehenik. Eta horren ostean, banan-banan elegiteak sartu hau da. 133 isunekin, isun bakoitzeko elegaite bat sartu behar izan behar dugu administrazioarekiko auzietako epaitegian. Eta beraz, datozen hilabeteetan, epaiketa prozesu bat hasiko dugu, zeinetan segurtasun sailaren bidegabekeria hau salatzera goazen Markelek esan duen bezala. Lehenengo epaiketa hau azaroaren 28an izango da, Gasteizen izandako ekimenengatik, eta beraz hau izango da prozesu honen hasiera. Eta hemendik aurrera zer, ez? Bueno, hemendik aurrera borroka hau bide desberdinetan irudikatzen dugu. Bai Markelek azaldu bezala epaitegietan egingo dugun bide horri osoarekin, baita ere elkartasuna zabaldu eta piztuz orain arte egin dugun bezala. Eta benetan azpimarragarria eta eskertzekoa da orain arte Euskal Herrian gure alde piztu den elkartasun hau ikusi dugu herrietan jasotakoan, ikusi dugu iraiaren 8an egindako mobilizazio jendetsuan, ikusi dugu baita ere maiatzaren 30an abiatu genuen crowdfunding kanpainarekin izan dugun diru bilketan, baina egia da oraindik ere diru bilketa horri eta crowdfunding kanpainarekin jarraitzeko beharra dugula. Izan ere,
isunek antolakundeari suposatzen dioten kargaz gain, momentu honetan azaldu dugun bezala, prozesu judizial batetaragoaz eta horrek ere kostu ekonomiko bat suposatzen du. Beraz, elkartasun hori pizten eta uspotzen jarraitzea ezinbestekoa da datozen hilabeteetan antolakundearen jarduna aurrera eraman eta borroka kolektibo hau mantendu ahal izateko. Eta gainera, azpimarratu nahi genuen ere, borroka hau kolektiboa dela ulertzen dugula eta badela garaia elkartasuna piztu eta Euskal Herrian bestelako Euskal Herri baten alde borrokan ari garenon aurkako edozein errepresio forma gerarazteko. Beraz, orain zabalduko dugun bide guztia hau horren aurkako forman ere ulertzen dugu eta beraz zentzu horretan elkartasuna pizten eta gure ekimenetan parte hartzen jarraitzera gonbidatzen dugu Euskal jendartea. Beraz, onaino azalpenarekin eta orain galderen momentua zabalduko dugu.